Bai, bai. Oso ondo, bale. Bai, bai. Bai ez? Bai. Bueno, arratsalde honen hori, denok gaude dagoeneko. Bueno, ez daukagu Lore Agirre, atzo bozeramaile bilera egin genuen Lore Agirrerekin,
eta komentatzen haitu ginen seguraski martxoko osoko bilkuran etzala izango, baina ez gendun pentsatzen gaur gurekin izango etzanik. Familia izan du beraz, zorionak familia osoari gudenun partez, eta ia Begoña nahi dizunean hasi ingo bera. Bueno, arratsaldeon. A ber, lehendabiziko puntua, ondorengo akta onartzea 2018ko urtarrilaren 30ko ohizko osoko bilkurako akta. Hau batez denak, ados zaudete? Bueno, hau batez onartu da. Bigarrengoa, ekintzaileen coworking Oriaburugunea arautzen duen ordenantzaren testu bateginaren onespena. Denoi, Begoñak idazkaria esan duen bezala gaur egun ekartzen duguna da ekaitzaileen coworking Oriaburugunea arautzen duen ordenantzaren testu bategina, eta azkeneko garapen ekonomikoko batzordetan aipatu izan genituen bezala hor barneratuta azaltzen dira, azkenen momentun izan behar ditugu zuzenketa teknikoak. Ez da berria, aipatzen bali madegu berriro, udal gobernu honentzat garapen ekonomikoa dela hildo estrategiko bat, eta Oriaburu eraikina horretara bideratu izan nahi dugu, kasu honetan adibidez coworking espazioa kokatuta. Gaur egun Oriaburu ja eraikina txukunda dago, 2016an egindako obrak eta 2017 urtean burutu dien obrak eginda daude, Beko Solairuan Tolosankoko elkartea dago, eta aldameneko espazioan areto bat jarrita dago, eta azken hilabete hauetan baita ere hilabilita izan da, formakuntza ikastaro desberdinak merkatarientzat, Tolosaldea garatzenen aldetik baita ere antolatu izan da azkeneko, beraiek antolatzen duten ikate aste burua, eta pentsatuta daukate baita ere Leiberri egoitzan ematen diren formakuntza ikastaro batzuk, Beko eraikuntzan baita ere ematea. Eta guretzat edo bentsat aurten antolatu izan genituen lehenengo aldiz bezala enpresa eguna, han baita ere ospatu genuen, eta gerturatu inzitzaizkigun 28 enpresariok. Behin betiko ordenantza eskun daukagunen, deialdia ingo genuke, deialdia egiten deunen deialdi ireki bat izango da, eta irekia izango da denboran, eta proiektua jasotzeko jarriko duguna da EPA bezala 40 bat egun, eta handik jasotzen diren proiektuak pasako zian osatuko dugun kudeaketa batzorde batea, non kudeaketa batzorde hontan azalduko dira, egongo dira 6 bat ordezkari, 6 bat kide, 3 bat Tolosako udaletik jarrita, eta beste 3 bat izango zian Tolosaldea garatzenetik hartutakoak, bazen esaten nola baita. Ekitzaileek sartzen dienak kanona bezala edukiko dute, hasieran jarri genuen bezala 50 euroko kanona, eta hasieran beharrezkoa den tutoritza, aholkularitza eta dinamizazio ekintzak eskainiko zaie. Hau da, Tolosaldea garatzenetik teknikariak bideratutakoak. Eta bukatzeko igual aipatu Oriaburu guretzat udal hontarako oso importantea da, eta nolabait egin nahi genuena zan, han dauden ekitzaileen eta han dauden proiektuaren jarraipen bat, eta horretarako osatuko duguna izango da baita ere mai politiko-teknikoa, non hilabetean behin bildu egingo dana, eta han ikusiko duguna da pixkat proiektuak eta ekitzailearen jarrera nola den, eta gure babesa eta behar baldin badan edo dituzten beharrak mai gainen horren jartzeko. Arratzaldeon, egia esan Bildu erekitan dago, ikustea noiz posible den Oriaburun jendea lanean ikustea, eta bere proiektuak aurrera atera dituzten persona horiek, eta pesatzen du bereziki gazte jendea izango dela lanen ikustea, izan ere, eta gogoratzen nahi dut aurreko legegintzaldian sortutako proiektu bada, ongi da, legegintzaldi honetan ere gobernuak interese berezia agertu izan proiektu honen inguruan, eta espero ez egun horrengo legegintzaldianetan ere aurre ateratzea.
Egia esan gure gustoa baino gehiago luzatu da, dakigu arazo tekniko batzuk tartean egon direla. Eta, bueno, espero ezagun, hain publiko horrean erakutsi ondoren, eta kontrako zehartasunik ez badagoen, ahalik eta azkarren lehiaketa martxan jartzen dugun, eta bertan jendea lanean ikusi ahal dugun. Bozketan. Aldeko botuak. Aho batez. Hirugarren puntua, aurrekontua gauzatzeko arauaren aldaketa onartzea. Hemen mankomunitateari dagozkion partidak dira, malgutasun gehiagorekin jokatzeko binkulatu egiten dira partidak, daude kontzeptu desberdinak, bilketa kudeaketa eta tratamendua, zeinaren kostua dan batana edo besteana mankomunitateak bilketa egin ondoren aztertzen duelako ez dugu jakiten kopuru zehatza zein dan. Batetik besteak kreditu modifikazioak egiten ibili beharrean, gero urrungo portuan ikusiko dugun bezala, planteatzen dana da binkulatzea. Aldeko botuak. Aho batez, onartu da. Laugarrena, dekretu hauen berri ematea. 2017/2165, 2017/16 kreditu transferentzia. 2017/2255, 2017/17 kreditu gaikuntza. 2017/2319, 2017/18 kreditu gehigarria. 2319/2017, 2017/19 kreditu gaikuntza. Eta 2017/2321, 2017/20 kreditu transferentzia. Danak dira kreditu aldaketak. Ogasun batzordean berri eman da, ez dakit zerbait aipatzeko badauko zuten, Kristian? Iñaki? Bozkatu egingo dugu orduan. Da berri ematea bakarrik, Bosgarrena, dekretu honen berri ematea. 2017/2218, 4/2017 kreditu gehigarriak, Jurramendi egoitza. Da baita ere kreditu aldaketa. Hau da, Jurramendi egoitzara egiten dugun 2017 urteko azkeneko kreditu gehigarria. Eta da 182.255,62 eurokoa. Ez dakit zerbait aipatzeko hori badauko zuten? Seigarren puntua, alkatetzako dekretu hauen berri ematea. 2018ko urtarrilaren batetik 31-ra 2018/1, 2018/273. Begoña, proposatzen dut zazpigarren puntu hau azkeneko puntura pasatzea. Aztu zait leheno komentatzea. Eragozpenik badago? Hori egia esateko despistatu zitzaigun gaizerrenda egiteko garaian zeren jarri behar genuen idazkaritzatik bukaeran. Eta gure akatsa izan da. 8. 2018ko martxoaren 8ko adierazpen instituzionala. Barkatu. Irakurriko dut orduan adierazpena. Emakumeok planto, nosotras paramos. 2018ko martxoaren 8ko greba feministaren aldeko adierazpen instituzionala. Zer gertatzen da emakumeak ez badute zaintzen, ez konsumitzen, ez lan egiten, ez da parte hartzen ere. Hausnarketa horrexek eraginda, iaz mugimendu feministak
emakumeen nazioarteko greba deialdi bat egitea erabaki zuen, non eta 70 herrialdetan baino gehiagotan, aurten 2018an, emakumeok planto. Nosotras paramos, leloaren pean errepikatuko da. Grebaren xedea da emakumeen lanak gure gizartean duen inpaktua ikusaraztea eta lan hori aintzatar dadila eskatzea. Gure gizartearen ongizatea ezinezkoa litzateke bizitzari eusteko ezinbesteko jarduerak egingo ez balira. Hala nola, personak zaindu, haurrak, adinekoak, mendekoak edo etxeko lanak egin. Lan horietako gehienek ez dute ordainsaririk eta batez ere emakumeek egiten dituzte. Emakumeen ekarpenik gabe gizartea geratu egingo litzateke. Emakumeen laneren zaterik handiena ez da ikusten eta ez da kontabilizatzen. Horrek esan nahi du etxeetan ekoitzitako ondasunen eta aberastasunaren balioa gutxietsi egiten dela. Nagusiki emakumeek egiten dituzten zeregin hauen orduak eta ekarpen ekonomikoa ukatu eta ikusezin bihurtzen direla. Eta zeregin horiek zaintza, osasun, giza eta babes arloari egiten dioten aurrezpen sozial handia ere ikusezin bihurtzen dela. Lan merkatuaren barruan eta kanpoan eskainitako orduak kontuan izan ezkero, emakumeek gure gizarteko lanaren 46% egiten dute, baina baita ordain saririk gabeko lanaren 74% ere. Gainera, feminizatutako lan asko, batez ere emakumeek egiten dituzten lan asko, enplegu prekarizatukoak dira edo lan merkatuko ezkutuko ekonomiakoak. Sektore horretan gainera, migratutako emakume ugari enplegatzen dira, eta beroriek jatorrizko inguruneetan beren aurrak beste emakume batzuen zaintzapean utzi behar izaten dituzte. Hala, zaintzakate globalak sortzen dira. Erantzunkizunen desoreka eta gainkarga horren ondorioz, migratutako emakume askok lan egoera onartezinak bizi eta jasaten dituzte esklabotzaren mugan kasu batzuetan. Hori guztia faktore bat gehiago da bere aurkako diskriminazio ugariren zerrendan eta kalteberago egiten du bizitza sozial, laboral eta personaleko edozein eratako egoeretan. Eta egiten dituzten zereginez arantzagoko kontua da, izan ere emakumeek zaintzan eta etxeko lanetan igarotzen duten denboraren ondorioz, gizonek denbora gehiago dute bere karrera profesionala eta lan munduko karrera garatzeko, edo aisiako edozein jarduera sozial egiteko, emakumeek jarduera horietan sartzeko zailtasunak izan arren. Denboraren erabilera desberdin hau, traba handia da berdintasuna lortzeko, eta gizon eta emakumei buruzko estereotipoak betikotzeaz gain, generoaren ondoriozko erantzunkizunak uztartzeko egiturazko oztopo ere bada besteak beste. Horregatik guztiagatik, ezinbestekoa da gizarteak aitortzea zaintza lana eta lan erreproduktiboa ezinbestekoak direla bizitzaren iraunkortasunarako. Zaintzen eta lan erreproduktiboaren inguruko jendarte mailako antolakutza berri bat babestu beharra dago zeregin hori beste modu batera hornitzeko. Gizonen erantzunkidetasuna sustatu beharra dago, gizartea antolatzeko modu honen ondorioz erabakimen eta botereguneetan emakumeen talentuaren galera dagoela ikusarazi behar da. Antolakuntza eta enpresa kultura berdintasunarekin lerrokatu behar dira. Eta bizitza eta personalaren eta laneko bizitzaren kontziliazioa sustatuko duten zerbitzu publikoak indartu behar dira. Egoera honetaz ohartuta, Tolosako udalak hitza ematen du, emakumeen greba orokorrarekin bat egingo duela, udal honi informazio emanez eta hura garatzeko bideak jarriz. Baliabide material eta instituzional guztiak jarriko dituela Tolosan antolatzen diren elkarretaratze eta jardueren berri emateko. Udaletxeko balkoian, bandera feminista jarriko duela emakumeen grebaren aldeko ikur gisa. Jarraituko duela sensibilizazio eta trebakuntza programa garatzen, zaintzan eta etxeko lanetan gizonen erantzunkidetasuna sustatzeko eta erabakitzeko guneak emakumeekin partekatzeko. Bere eskumenen alorrean lagunduko duela zaintza babesteko baliabideak eta zerbitzu publikoak garatu eta finkatu daitezen. Eta zaintzen arloan erantzunkidetasun sozialerako komunitateko estrategien artikulazioa sustatu dadin. Jarraituko duela udal politikan, programa eta proiektuetan genero ikuspegia txertatzeko estrategia transversala garatzen. Tolosako jabetza eskolaren bitartez, balioen transmisioa azpimarratuko duela, berdintasunezko gizartea lortzeko kultura aldaketak eta banakako eta taldeko emakumeen jabetzea susta daitezen. Zeharkakotasunez sartuko dituela bere genero berdintasunaren politika eta sensibilizazio eta formazio programa guztietan sorburu, kultura eta erlegio desberdinetako emakume migratzaileen multzoak duen kalteberatasunaren irizpidea eta begirada. Azkenik,
Herritarrei dei egiten die modu aktiboan parte arte ezaten martxoaren 8an emakumeen nazioarteko eguna dela eta antolatu eta deituko diren ekitaldi eta ekintzetan. Bai, arratsaldeon, nik uste dena esan da dagoela, emozio horretan, eta bat egingo dugu, nola ez? Azken batean, ez ditugu esandakoak berriro errepikatuko, baina azken batean besteak beste eta bizitzaren arloko erroetara doan mozio bada. Zimentuak ezartzen ditu eta nola ezartzen dian gizarte honen abeak, ez? Azken batean emakumea hor dago malgutasunarekin, bere renuntziak egiten, bere lana invisibilizatuz, eta guzti horrek albideratzen du bestalde batetik gizonezkoek ez renuntziarik egin izatea, beraien lanpostuetan aurrera egitea, eta bar. Askotan hitz egin dugu, eta luze joan daitekenez ez dugu errepikatuko, baina askotan atera izan du da sistema patriarkala, eta ematen du esan da hitz ja pixka bat egindakoak direla, baina hontaz ari gera. Azken batean dira, egunerokotasunan egiten diran keinu txikiak. Importantea da baita ere, ikustaraztea, eta egingo diren ekitaldi guztiekin, eta baita ere grebaren, azken batean keinu bada, nolabait leloak esaten duen bezala adierazi nahi da, emakumeak egiten dituen gauza guzti horiek gabe, mundua gelitu ingo litzatekeela. Eta garrantzizkoa da ohartaraztea, bai gizonezkoi eta baita emakumeei ere, zadikan askotan ematen du inertziaz ere gauza asko egiten diala norberak bere lanari balioa eman gabe. Beste gauza kurioso bat ere azpimarratu nahi nuena da, zati batzordan hitz egin gendu, baina ondoren kide batek sartu zituen bere ekarpenak da mundu guztian errepikatzen den gauza badala. Naiz eta lege aldetikan egoera desberdinetan egon, azken batean emakume izate huts horrek, emakumeare hutsa ez, esan edet emakume izateak, bere hortan berdin da ze klase sozialetan, ze kulturatan edo, beti ja berez dakarki bigarren mailako hiritar edo izatea, eta nik uste hori adierazgarria dela. Zatik hori da, emakume guztia konpartitzen dugun zerbait, eta iruditzen zait hori ere, desberdintasun noski, baino hori ere kontutan eukitzeko zerbait dela. Eta, besterik gabe, azpimarratu, talde feministarekin ez da egon elkarlanean, baina udalaren jarrera irekia izan da, badakite anekdota zerbait gertatu da pankarta batekin, agian hor langileen sensibilizazio falta bat edo ez dakite egon daiteke, pankarta bat kendu dutelako, baina, printzipioz hori konponduta dago, ez da izan ardura politikorik, baina, orokorrean bai azpimarratu nahi nun hortikan joan behar degula, ez? Emakume guztiok elkarrekin bat egiten. Eta gero baita ere azpimarratu, eta guk beti askotan esaten dugu, ekitaldi desberdinak egongo dirala ikuskizunak eta bar, eta hitzaldi bat ere egongo da, emakumearen etxearen ingurukoa, eta, hor ere jarri daiteke horrelako hazi bat, egitura hau aldatzen hasi daitekeen, aukera edo dakigu nola, baina hor dago erronka bat eta ea guk pentsat gure inguruan beste erabateko gizartea egin dezakegu. Eskerrik asko. Martxoaren 8ko nazioarteko emakumeen eguna da aldarrikapen egun bat, ez? Emakumeok eskubidedun gizakiak garela aldarrikatzeko. Aurtengoan, emakumeak egiten duten lan ikusezina aldarrikatzean jarri da azpimarra, eta horren harira nazioarteko mugimendu feministak greba edo paro deialdia egin du. Lehengo urtean egin zuen eta aurten lehen aldiz egiten da gurean indar gehiagorekin. Berezia da deialdia nazioartekoa delako, nazioarte mailan genero berdintasun egoera ezberdinak egon baditezke ere, munduko emakume guztiok bat egiten dugulako egiturazkoa den ezberdintasuna ikusarazteko eta aldarrikapenarekin bat egiteko, ez? Emakumeen lana ezinbestekoa da, baina ikusi ezina da gehienetan. Beraz, ez da baloratzen, badirudi ez dela egiten, baina egiten da eta hor dago. Mozioan aipatzen da, emakumeok gizartearen lanaren 56%an portzentaian baldin bagaude, ordaindu gabeko lanaren 76%an egiten dugu. Nahiko esanguratsua da portzentaia.
Gizartearen garapena ezin da neurtu bakarrik termino ekonomikoetan, zientifiko edo teknologikoetan, gizarte berdinzalea lortzea izan behar du baita ere munduko garapenaren helburua. Ez da etekin kontua, eskubide kontua baizik. Berdintasun sailetik ekintza programa antolatu da, martxoaren 8 parekaditasun batzorderako jomuga importantea delako. Emakumeen nazioarteko egunaren aitzakian antolatutako ekitaldi guztietan parte hartzeko deia egin nahi dugu mozio honekin onartzearekin batera, eta bai aldarrikatu emakumeak ez dugula bigarren mailako herritarrak izan nahi. Eta bozketara pasako gea. Aldeko botuak, hau batez onartu da. Bederatzigarrena, EAJ-PNV taldeak aurkezturiko mozioa. Saharar Errepublika Arabiar Demokratikoa aldarrikatu zeneko 42. urteurrena. Saharar Errepublika Arabiar Demokratikoa aldarrikatu zenen 42. urteurrenean, Tolosaldea Sahararekin elkarteak Tolosako udalbatzari ondoko mozioa aurkezten dio hurrengo ohiko plenoan eztabaidatu, bozkatu eta onartu dezan. Udalbatza honek ondokoa adierazi eta eskatzen du. 1. Mendebaldeko Saharako lurraldea okupatuetan etengabe gertatzen diren manifestazio eskubidearen zanpaketa, atxiloketak, torturak eta tratutxarrak, bortxaketak, desagerketak, deportazioak eta orokorrean giza eskubideen aurkako erasoen salaketa irmo eta erabateko gaitzespena adierazten du. 2. Mendebaldeko Saharako erreferendumaren nazio batuen erakundearen misioa, MINURSO, giza eskubideen arloko eskuduntzak izan dezan eskatzen du, nazio batuen erakundeak munduan zehar edaturik dauzkan misioen artean, giza eskubideen arloa baztertzen duen misio bakarra izateari utzi diezaion. 3. Sahararrei eta persona orori dagokigun mugimendu askatasunaren errespetua eta Mendebaldeko Saharako biztanleak zatitzen duen 2600 kilometro luze den lotsaren harresia eraistea eskatzen du. 4. Mendebaldeko Saharako baliabide naturalen legez kanpoko ustiatzeari uko egitea eta zehazki Sahara arrantza bankuetan arrantza egiteko Europar Batasuneko eta Marokoko estatuaren arteko ituna etetea eskatzen du. 5. Europako Batasuneko gainontzeko estatuekin batera, Saharar Errepublika Arabiar Demokratikoaren autodeterminaziorako eta independentziarako eskubidea aitortzea eta nazioarteko zuzenbidean jasotako jurisprudentzian oinarrituz, Mendebaldeko Saharako kolonizazio prozesua amaitzea eskatzen du. 6. Espainiar Estatutoko diputatuen kongresuak ebatzitakoa behingoz betetzea eta gerran aurkitzen diren estatuei, Marokokoa kasu, armak saltzea debekatzen duen ebazpena betetzea hau da, bere legedia betetzea eskatzen du. 7. Saharar Errepublika Arabiar Demokratikoa aldarrikatu zeneko 42. urteurrenarekin bat etorriz, 2018ko otsailaren 27an, Mendebaldeko Saharako bandera udaletxean zintzilikatzea adosten du. Aipatu den urteurrena dela eta udalbatza honek bat egiten du 2018ko otsailaren 27an, arratsaldeko 6:00 Tolosako udaletxe aurrean, Tolosaldea Sahararekin elkarteak deitutako elkarretaretzarekin. Maroko Saharatik at independentzia Mendebaldeko Sahararentzat lemapean. Jakina da mozio hau babestu ingo egula, nobea izango litzateke kontrakoa. Izan ere urtero, izaten dugu, garei urte honetan izpide Saharako arazoa eta Saharauiak pareatzen ari diren sufrimendua, askatasun falta eta jazarpena. Baina, denak ez dira guztiak, ez dira izaten berri gaizto txarrak edo mingotxak, eta gaur Sarako gatazkaren ingurua berri on bat izan dugu. Eta hain zuzen lotuta dago, gaurko adierazpenean letu dugun puntu horietako batekin. Izan ere gaur Luxemburgoko epaitegiak, Europako epaitegiak, ebazpena eman du argitara, nun aztertzen da Europako Batasuna eta Marokok sinatu duten arrantza hitzarmena. Eta horretan garbi esaten du epaiak, hitzarmena bakarri dagokiola Marokoko soberaniapeko urei, alegia Marokoko urei, eta ez dagokiola Saharako urei. Alegia, Europako Batasunak oso garbi eta garbi
kontrolatu barko, legea betetzeko Marokok bere aldetik ez duela arrantza maimenak eta arrantzatzak ez ditula Saharako uretan ematen. Eta hori behartuko ditu ere Europako estatuak zentzu horretan neurriak hartzera. Eta hori positiboa da, eta mobitzat berri ona uste Saharako kausaren alde. Izan ere, Saharauiak traizionatua baztertuak izan dira makina bat bider, hasita Espainiako potentzia kolonializatzaile aldetik eta jarraituta neurri askotan Europako Batasunen aldetik. Eta aprobetxatuta hori Tolosatik pasatzen dela eta munduan badirela beste herri batzuk baztertuta, traizionatuta eta nazioarteko komunitateak ahaztuta, gaur gogoratu nahi dut momentu honetan Kurdistanen, Siriako Kurdistanen gertatzen ari direna, Afingo kurduak jasatzen ari diren erasoa Turkiaren aldetik, ehunka hildako sortzen ari direla, nahiz eta guri bakarrik komunikabaitetik guda, hau da, Damaskon gertatzen ari direna etortzen zaigu, lazgarria ere, salagarria ere. Eta berezik ekarri nahi du kontura izan ere atzo Txekiako agintariek Saleh Muslim atxilotu zuten. Saleh Muslim da Siriako kurduen Europako ordezkaria. Euskal Herrian izan genuen, ondela urte batzuk, ezagutzeko izan genuen, eta hain zuzen akusazio falsu baten pean bere herritarren eta herriaren eskubideen defentsan Europa egitean ebitatu nahi du Turkiak. Eta nik uste hori salatzekoa dela eta aprobetxatu dugu tarte hau bi herri jasarri, bi herri baztertu eta bigegi engainatu ere egoera adierazteko eta beraiekin elkartasuna erakusteko. Nazioarteko gaietan Iñaki da hemen daukagun aditu nagusia, orduan berak aztertzen ditu egokien gai hauek. Nik aprobetxatuko dut mozio hau baita ere eskerrak emateko Tolosaldea Sahararen elkarteari burutako bilketa kanpainagatik eta baita ere Tolosarrei eta Tolosaldeko herritarrei egindako esfortzuagatik eta izandako elkartasunagatik, ez. Bide batez baita ere aipatu nahi dut Oporrak bakean programa, 150 lelopean, Euskadi mailan 150 harrera familia lortzea duena helburu. 10 eta 12 urte bitarteko haur sahararrak bidaiatuko dute gurera, ekainetik abuztura bitartean. Facebooken ere jarriko da martxan horrelako kanpaina bat, 365 egun elkartasunean, 60 elkarrekin. Oinarrizko beharrei aurre egiteko oraindik beharrezkoa dutelako kanpo laguntza. Saharar errefuxiatu kanpamentuetan jaio eta aztera behartuak izan diren haurrak dira orain dela 52 urte euren lurraldetik mendebaldeko Saharatik bota zituztelako. Horregatik gaur, Saharar Errepublika Arabiar Demokratikoa aldarri egin zeneko 52. urteurrenean jasaten duten egoera gaitzestu eta bere eskubideak errespetatzea eskatzen duen mozioa daukagu orain hizpide. 2000-tik hona, 18 urte hauetan, 100 haur eta 100 harrera famili parte hartzera hartu dute Oporra bakean programan Tolosaldean, bataz beste gure eskualdean 15 bat harrera familiak eman dute izena programan eta zifra hori mantendu nahi dugu aurten ere, 5 familia badaude bagoeneko, Tolosan beharko genituzke beste 10, beraz deialdi baluzatu jendea animatzeko programa oso malgua delako eta familia bakoitzara beharretara egokitzen delako. Eta informazio gehiago eskuratzeko udaletxeko gizarte zerbitzuen sailera inguratu zaitezkete edo baita ere Tolosaldea Sahararekin elkartearen bidez egin dezakezue. Eta bozketara pasako gara. Aldeko botuak, aho batez onartu da. 10. puntua, bandera espainiarraren inguruan EAJ-PNV taldeak aurkezturiko mozioa. Tolosako udaletik, Tolosar herriaren erakunde gorenetik gure herriarekiko daukagun konpromiso etenezina berresten dugu. Gizartearen borondate askearekiko gure konpromisoa. Konpromiso hori betez, esaten dugu ezintzaiola uko egin Euskal Herriaren izatea aitortzeari eta Euskal Herria borondate kolektiboa duen subjektua den kultura, ekonomia eta politika aldetik. Urte osoz berresten dugu Euskal Herritarren erabakitzeko ahalmenaren aitortza ezinbesteko eskubide demokratikoa dela. Euskal gizarteak bere aniztasunetik behin eta berriro adierazi du erabakitzeko eskubidearen aldeko iritzia.
Anistasuna mantentzeko demokraziak eskaintzen duen bermea, nahi kolektiboa gauzatzeko aukeran dago. Subiranotasun horietatik ez datozen nahi kolektiboen instituzionaltzea baztertzen duten nazioen subiranotasunaren betorik gabe gauzatzean. Bere burua horrela definitzen duen edozein demokraziaren funtsetako bat da, anistasunarekiko izan behar duen errespetua. Baina anistasuna ez da bitarteko erretoriko bat soilik, norbanako zein taldeko eskubide oro errespetatuko dituen bizikidetzaren oinarria baizik. Argazkiak uniformatu nahi izateak totalitarismoara eramaten du inoiz ez bizikidetzara. Beraz, demokraziaren uste sendo hauetatik oso urrun dago gure erakunde guztietan bandera espainiarra ezartzea. Eta gainera, ordezkatzen dituen konstituzioaren balio, printzipio, eskubide eta beharren, eta Estatu espainolaren batasun, independentzia, subiranotasun eta zintzotasunaren adierazpen gisa egitea. Horregatik, agindu judizialara zortzaion errespetua eta epaia nahi eta nahi ez bete beharraren aurrean, baina gure ardurari aurreginez ondorengo hau onar dadin proposatzen dugu. Tolosako udalbatzak inposizio hau desagertu artean plaka bat jartzea onartzen du ondorengo testuarekin. Herri bat herri da, iragan eta etorkizun osatzen duten persona gehienek hala sentitzen dutenean. Ikur bat ikur da, logo, oial, zati, margo. Gertatu ohi da, ikurra herri baten ametsaren simbolo izatea. Orduan baliagarria da, gutasunaren sentipen txikien piztailea delako, ez gehiago. Gertaliteke ikurra herriaren ametsaren simbolo ez izatea. Indarraren legez eta legearen indarrez ezarria izatea. Orduan ere baliagarria izan liteke. Inposaketaren simbolo bihurtzen baita, bizilegezko gabeziaren gogoratzaile. Bandera espainiarra zigor mehatxupean ezarritako simboloa da gure erakundean. Tolosar gehienen nahiaren aurka eta bere ordezkarien erabakimenaren kontra jarria dago. Herritarren borondatearekiko errespetu falta da askatasunez erabakitzeko eskubidearen ukapena. Horra bada bandera, egoeraren ikur. Jarri duenak berak jarri nahi ez duen oial, haizeak, ironiaz darabilena. Bueno, kaixo guztioi, Gabon, Alderdi Sozialistatik gaur egungo marko arauemailea errespetatzen dugu, sententzi judizialak errespetatzen ditugu eta sententzi horien balorazioan ez gara sartuko, eta horregatik nire botoa aurkako izango da. Mila esker. Bueno, arratsaldeon, Cristian udal gobernuko kide, baina iritziak iritzi. Ikurrina simbolo bada, ikur bada, oial bada, mozioak oso argi izaten duen bezala, eta Espainiar bandera beste simbolo bada, beste ikur bada, eta ikur horrek euskaldunentzako gehienetan beti ez esatearren inposaketa baten erakusle izan da. Eta udaletxe hontara etorri den ebazpena ere horren erakusle da. Inposaketa baten erakusle. Nik uste, guk uste dugu estatu batek edo estatu espainiarrak lan egiteko eta duen kultura demokratikoaren isla dela. Isla dela, inposatzen digutelako bandera hori hor zintzilikatu behar dela, baina inposatzen digute beraien lege, beraien araudi, beraien konstituzioaren bidez, guk eta guretzako, gure herriarentzako, edo gure herrien kontra dihoazten neurri asko eta asko. Gaur bandera da eta gaur guri banderak eragiten digu zuzenean. Segapoto horrek, hor zintzilikatu behar izateak. Katalanei, 155 artikulua, 155 artikulua, una aviso a navegantes. Hor daukagu, Audientzia Nazionala zeina euskaldun eta milaka euskaldunek jasan behar izan dituzten bertako sarekadak eta bertatikan bideraturiko makroepaiketak. Hor ditugu torturak. Hor dugu aurreko astean egunkaria ilegalki, naiz eta ilegalki itxi, 15 urte itxia dagola eta itxia dago. Gaur etorri da, egunkaria ere, legez kontra baino itxia dagoen egunkari horren artxibategia Eusko Jaurlaritzak bere egingo dunaren berria. Hor ditugu, Gipuzkoako Foru Aldundiak bere garaian euskararen normalizazioa sustapenerako planaren aurkako dekretua eta bertan bera uztea. Hor ditugu prekaritatea, hor dugu lan erreformak, hor dugu dena.
Espainia gaur egun guretzako euskaldunontzako lastre bada. Espainia demokraziaren ukazioa da, eta legeak gizartearen askatasun nahiak eta gizartearen gogoak asebete behar ditu, eta momentu honetan Espainiar konstituzioa justo kontrakoa da herrientzako, gure kasuan euskaldunentzako. Eta gure ustez hori da estatua, eta Espainiar bandera eta hemen jaso dugun ebazpena horren erakusle besterik ez da, inposaketa guzti horren erakusle. Ez da lehenengo kapituloa, ez da azkena izango. Aurreko legealdian beste kapituloa jasan izan genuen, eta beste modu batea erantzunez, bandera txiki batzuk alde batean jarriz erantzun genien. Orduan, gu geunden udal gobernuan, eta orduan erantzun bateratu ematen saiatu ginen, ez genuen lortu. Gure ustez, herri bat erasotua dan neurrian, erantzunik hobena herriak ematen du, eta herriak erantzuten duenean modu bateratuan erantzun behar du. Beraz, nortasun kolektiboei, erantzun kolektiboak eta bateratuak eman behar dizkiegu. Eta guretzako, eta horregatikan gaur mozioa babestuko dugu, baina erantzun bateratuei ez da soilik moziora mugatu behar. Guretzako erantzun bateratua herri eraikuntzan datza. Gure ikurrak, gure pentsioak, gure lan harremanak, gure hizkuntza sustatzen eta hoien gainean erabakitzen. Momentu hontan Espainiaren bidez ez daukagulako hoien inguruan erabakitzeko eskubiderik. Eta eskubiderik gauzatzen ez den bitartean gure egunerokoan kalte egiten diguten neurriak aplikatzen dira nun eta Madriletikan. Beraz, legedi honek kalte egiten digu eta horregatikan inposaketa honen aurka egon, eta udal gobernuarekin bere garaian egin etzan modu bateratuan erantzunez eta adostasunez bat egingo dugu mozio honekin. Bai, bakarrik esan, lehenengo kapitula etzala izan, aurreko legealdian lehenago ere herri honek eta udaletxe honek beste kapitulo batzuk izan dituela. Baina egia da ez dut ustenik ere bi alderdi abertzalen arteko ezberdintasunak areagotzeko balio behar duenik mozio honek, ez? Espainiako gobernuko delegatuaren errekerimenduaz Tolosako udaletxearen fatxadan dago Espainiako batasuna aldarrikatu nahi duen ikurra, inposizioz eta ez herriaren aldarriaz, eta horren testigantza emango du lehen Gipuzkoako Foru Aldundian, Euskal Herriko beste hainbat herrietan eta orain baita ere Tolosan mozioan adierazten den bezala jarriko dugun aitortza horretan. Fatxadaren erdian, tamaina jakinekoa eta haizeak mugitzeko modukoa. Erabakia, Espainiako bandera horri jartzeko erabakia ondorioak jasango dituenak hartu du, hau da nik neronek. Desakatoak eta inhabilitazioak ez lukelako inposizioa gaindituko, eta inposizioaren betebeharra beste udal ordezkari baten bizkar gainean geratuko litzatekelako hartu dut erabakia inposizioaz bada ere, epailearen erabakiari men egitekoarena. Herri honek mendeak daramatza bere eskubide historikoak aldarrikatzen, bide politikoen bidez nazio eraikuntzan aritzeko aldarrikapenean. Horregatik guztiagatik nik gauza bat adierazi nahi dut. Hemen badela herri bat, Euskaldunon eta Euskararen herria, aberria, zeinek oso errepresio gogorra jasan duen Euskadi edo Euskal Herria aberritzat zuenaren kontra, bai diktadura garaian eta baita ondorenean ere. Pirineoetako bi aldeetan ikurrina dugu bandera bakartzat. Zazpiak bat armarriak irudikatzen du gure ametsa, Euskal Autonomia Erkidegoa, Nafarroako Foru Erkidegoa eta Pirineo Atlantikoak zazpiak bat egingo dituena. Ikurrinaren aldarrikapenak gatazka handiak sortu ditu gure herrian, diktadura garaian batik bat. Gaur egungo garai politikoak elkarbizitza du izpide, herrian azken hamarkadetan zer gertatu den edo zer gertatu zaigun aztertu eta memoria historikoa lantzen gabiltza herri askotan. Egia, justizia eta erreparazioa gure ordenamendu juridikoan barne hartuta. Iraganaren kontakizuna garrantzitsua delako elkarbizitzan oinarritutako etorkizuna lantzeko. Adinez nagusia den gizarte honek erabakitzeko eskubidea duela baieztatuz, adierazi nahi dut ikur honen inposizioak ez duela lantzen gabiltzan elkarbizitzan laguntzen. Are gehiago mesede gutxi egiten diola uste dut. Horregatik aldarria, herriaren ordezkaria naizen aldetik eta herriaren sensibilidade guztiak errespetu osoa izanagatik ere, adierazi nahi dut aipatutako inposizioaren aurrean, hemen badela herri bat, nortasun kultural eta izaera propioa duena,
Euskaldunon eta Euskararen herria. Eta bozkatzera pasako ginake Begoña. Aldeko botuak, aurkako botuak, onartu da gehiengoz. Hamaikagarrena, ez? Eta edo sartuko, bueno, nahi zuten bezala, Osasun etena da, hamaikagarrena eta ondoren bestia, ez? Bale. Hamaikagarren puntua, galderak eta eskaerak. Bale, bueno, orduan bukatuko genuke plenoko zatia eta kasu honetan emango genuke zinegotziaren dimisioaren berri. Maria Lasa Arruabarrenak bere karguari uko egin diola eta horren berri eman behartzaio udalbatza plenoari ordezkapenari dagokion prozesua abian jartzeko. Orduan, plenoak bakarrikan jakinen gainean, gelditzen da, dimisionen jakinen gainean. Bai, ematetu ez dizugula utzi nahi juten, ez? Geroago. Baina, bueno, gure partetik behintzat eskerrak eman egindako lan guztiagatik, badirudi zure lanak personalak eta partikularrak eta profesionalak ez dizula usten, udaleko gaiei behar bezalako jarraipena egiten, beraz orain egindako guztiagatik, bai hirigintzan, bai berdintasunean, da ibilizean arlo guztietan, benetan herrigintzan ibiltzen dien persona gainea oso era eskuzabalean ibiltzen direlako, eta batzutan ez talako beti atsegina izaten ez, izateialako debateak eta triskantzak, eskerrik asko egindako lanagatik. Bueno, ja izango iaia 3 urte, ilusioz da laneko gogondikin martxan zeon talde baten sartzeko erronka onartu nula. Eta esan beharraukat, hasiera-hasieratik errespetu handiz hartu nuen erronka bat izan zala, ze azkenen hemen esertzegean momentutik herritarran ordezkari txiki bat bihurtzegea eta horri erantzukizunez erantzutea dagokigu ez, hemen gauden bakoitzai. Eta, bueno, oposiziotik aigalanen, eta bakoitzak bere lan profesionala eta udaleko erritmoai aldion neurrein erantzuten da uztartzen saiatzea eta ondarra letxok ematen ez. Eta esan dako hortan oinarrituta, olatzek eta esan duten bezala, oaintxe bertan mintzat ezinezko aite zait erantzukizun honi fundamentuz erantzutea. Eta egoera hauen aurren zentzuzkona iruditzaigu egora onartu eta taldetxo hau indartsu mantentzeko badagozkion erabakik hartzea. Eta, bueno, indarrez jarraitzeko talde honek lanen, Kristina sartuko hemendik gutxia jarraikotasun hori emateko. Eta, bueno, herritar aktibo izaten jarraitzeko asmoa daukat, baina eta noski gertutik jarraituko ditutela hauen pausok de baita. Baina, bueno, ezin dut bukatu zuei eskerrak eman gabe, ze gia da hasiera-hasieratik, lehenengo egunetik, nire lehenengo urratxoiek besarkatuta eman ditutela, eta denbora guzti hontan bereien babesa eskaini diate, bat gehiago sentiarazi diate, eta asko erakutsi diate ez. Orduan eskerrik asko zuei gehien bat. Eta hoxe, gehien bat bide lagun izateaz gain, lagun izateagatik. Ez dauken asmoa, baina ore bat eta argi dago. Bizitza profesionala lanetik atera, pleno, batzorde, bilera, badakigu zer dan. Eta dena man nahi danen, badentea ezkeri izte. Halare, hemen gauden guztiok edo gu taldetxe honetan sinisten dugu herri hobe, aske eta justuago batetan, eta badakigu burruka horiek ematen diala hemen, ematen diala kalean eta hemen, eta ematen diala 1000 esparrutan. Orduan, hemengo esparruan urrengoan horri izango zea, jarraituko duzu egoten badakit, eta badakigu. Eta kalean jarraituko dugu elkarrekin eta eskutik bide egiten, zeben dikan badago zer egina, argi daun bezala. Beraz, eskarrik asko,
nik uste dena izen dutela, eta gero arte, ez agur, ni por leche. Así que hoxe. Bai, publikotik norbaitek izena, ¿alguien quiere tomar la palabra desde el público? Gabon, denoi, alkate Andrea eta zinegotiek. Tolosaldea buseko langileen izenean irakurriko dut nota bat edo. Hilabete bete dugu greban, eta enpresak ez gaitu deitu bilera bat egiteko. Ezkeba, horren ordez gure lankide bat kaleratu du, Alaitz, hain zuzen. Alaitzek urbanoa gidatzen du, bai. 2 pertsona lanordu osoan eta bat lanordu partzialan lan egin beharko litzateken zerbitzuan lan egiten du. Beno, martxoak 11 arte enpresaren arabera. Pertsona bat gehiago kontratatu ordez, greban dagoen bat kaleratu. Hau da enpresaren joko zikina. Gogoratzen gea udaletxe hontan egin genuen bilerataz. Bilera hartan subrogazioa lotu nahi zenutela eta pleguak atzeratu egin zirela esan zeniguten. Langileen lanpostuak bermatu nahi zenituztela subrogazio bidez. Luis Lekuonak, Tolosaldeako enkargatuak, jendea kontratatzeko 2 baino gehiagotan arazoak dituela esan digu. Lan hau ez dela erraza. Alaitzek, ia 4 urte daramatza Tolosan lanean. Bere delitua, greba egitea. Guk argi daukagu, greba egitegatik kaleratua izan dela Alaitz. Ez litzateke lehenengo aldia izango bezeroak langilea berriro hartzea eskatu dutela eta hau eskatu nahi dizuegu. Hiribusaren langilea da. Tolosako udalaren menpe dagoen zerbitzu publikoa. Guk lankideok bere kaleratzea ez dugu onartuko eta udaletxe hontako plenoan argi esan nahi dugu. Zuek ere ez ezazuen hartu. Zuen langilea da. Bihar, greba deialdi berria egingo dugu. Greba mugagabe batera goaz. Greba deialdi hontan, Alaitz lanera buelta dadin ere eskatuko dugu. Berriro ere, enpresaren aldetik, borondate falta dagoela salatu nahi dugu. Espero dugu, udal honen jarreragatik, berdina esan behar izatea. Eskerrik asko. Bai, bueno, nik uste mereziko duela eta proposatzen dizuet lehen egin genduen bezala beste bilera bat egitea udal talde guztiko ordezkariekin, egoera hori aztertzeko, ze, bueno, irakurri duzu nota horretan subrogazioa aipatzen duzu eta pleguetan ez da subrogazioa izaten, baizik eta langileen zerrenda barneratzen da pleguetan, ez da? Eta orain lantzen ari garen plegu horretan baita ere atxikitzen da gaur egunean dauden langile guztiak, Alaitz barne ez. Baina, bueno, horrek daukan ibilbidea eta nik uste dut gehiago dagala gai juridikoa politikoa baino, agian komeniko litzaiguke berriz egoera hori aztertzeko beste bilera bat egitea. Bai aurreratu guri ere harritu gaituela, errelebo kontratu bat kontratu temporala bezala azaltzen dalako ez, eta hori hasiera baten behintzat harrigarria egin zaigu. Baina hori agian mereziko luke mahai baten inguruan eserita aztertzea egoera. Ados, merezi duela mahai baten ondo inguruan eserita egotea, baina ikusten gatazka honek baditula deribatu batzuk importante, bata da Tolosako udaletxeari dagokiona urbanoarekin eta momentu honetan pleguak eta baldintzak lantzen ari gerela, eta horrezak zen dezun bezala Alaitz gertuko da langile zerrenda horretan, baina hemen gatazkaren muinean dago Tolosaldea bus esel, eusetak dela izen enpresan zehatz ez duela eseri nahi langileekin hitzarmenaz eta zikuzunaz hitziteko.
Badakigunean, ze horreko bileran aurkeztu zizkiguten eskakizunak zeintu diren, logika normal baten barruan sartzen diren eskakizunak direla eta ez direla argia eskatzen ari. Badakit eitzen zenula Marisol Garmendiarekin, gai honetaz arduratzen den diputadoarekin, eta arek esan zuela ez zula asmorik langileekin biltzeko. Eta nik uste dut, gatazka konpontzaren giltzaritako bat hor dagoela, diputazioak bere papera hartzea, eta diputazioak enpresari argi eta garbi izatea, guk argi eta garbi esan dezakegun bezala, eseri eta hitz egin. Gatazkak ez dira jende kalea bilaltzen konpontzen. Eta esautu ditugu herri honetan, orain dela gutxi, urtebete iraunditu duten gatazkak. Hori inoren mesere ez da. Eta onartzeko ez da, botere publikoan aldetik, berarentzako lan bat egiten ari den enpresa bat, ez izatea langileekin. Alegia, hitz egin nahi ez izatea. Eta nik uste dut gutxienekoa, udal honek egin beharko lukena. Presioa, enpresaren gainean, hitz egin enpresaten, eta argi esan, gaizue, hitz egin barazue. Haitu ez, referentziagatik bakarrik, baina nik behintzat ohitura badaukat, nahi duena, nerekin eseri nahi duenarekin eseritzekoa, ohitura hori badaukat, baina gauza bada eskatzea bitartekari lanak egitea eseritzeko, baina beste gauza bada, eta guk izandako bileran hasiera batian, gainea aurretik ere esan nuen gauzak argitzea aldera, lan hitzarmena enpresa eta langileen arteko harreman batean oinarritzen dela. Beste gauza bada, bitartekaritza lanak egitea, eta hori bai, udalaren eta foru aldundiaren egin beharra da, zerbitzu horrek jarraipena egitea, eta hortaz aritu ginen izketan. Bueno, atxaldeon, eta berriro barkatu nire euskera es muy malo, con lo cual, primero lamento no entender del todo lo que han dicho aquí los compañeros, pero desde luego estamos con ellos, que hay muchas condiciones precarias y que precisamente que en tu lucha tengas un despido, pues es lamentable. Y lo nuestro, pues hemos venido aquí, seguimos en nuestra lucha también por una sanidad de mayor calidad. Hemos hecho un recorrido y hemos venido aquí pues a la espera de que efectivamente con una idea que surgió de que nos ibais a llamar y otra vez, pues para ver en qué momento estamos o para discutir en nuestras razones y nuestra problemática, si es competencia o no, pues no lo sé, pero sí que nos tenemos que reunir, que nosotros, hemos dado unos pasos de visualizar, de que visualicéis por medio de la evidencia qué está pasando con la sanidad en Tolosaldea. No sé si llegamos a daros esa fotografía real de lo que está ocurriendo y de un futuro un poco negro para los trabajadores y los usuarios. Es verdad que en un momento determinado, cuando llega a la consejería, el señor Darpón dijo que no iba a invertir en ladrillo, pues porque en esos momentos de crisis no era el momento para invertir, pero posterior hemos tenido hospitales, se han creado hospitales, ha invertido el dinero en hospitales, mientras que el dinero de Tolosaldea se ha invertido en una empresa que no es exactamente en la clínica de la Asunción, no es en la sanidad que se imparte, sino en un grupo empresarial. Seguimos diciendo eso, no creo que hayamos dicho en ningún momento nada que no sea cierto y evidente, y seguimos diciendo que tenéis todos los partidos políticos una responsabilidad, todos los que estáis en Tolosaldea, en esos 31 municipios, y que esperamos pues que en fin, que nos deis o que escuchéis o que nos deis algún tipo de explicación y de solución a cómo esperáis vosotros que sea la sanidad que impartamos.
los profesionales, volvemos a decir, nos estamos dejando la piel en ello. Nos está dando no solo económicamente, sino se está llevando por delante gente muy válida, facultativos, enfermeros, auxiliares, celadores, y seguimos más de lo mismo. Ha pasado cerca de un mes y seguimos viendo cómo se van servicios. Hematología se ha marchado, una gran hematóloga de una gran calidad humana, ha salido en los medios pues gente agradecida, pero yo no sé hasta qué punto vais a esperar todos a ver si termina de hundirse en la clínica o vais a hacer algún arreglo. No es tanto el pedir, el señor Darpón nos ha dicho que en ninguna manera va a hacer este hospital público, no es suficiente hospital comarcal. Bueno, yo no sé, yo lo que sí sé es que los 21 millones que nos cuesta a todos debe invertirse en esa sanidad, en que nosotros lo demos y en que verdaderamente, o sea, creo que igual que invierte en otros hospitales, aquí tenía que estar invertido. No lo está, no lo está. Se sigue arreglando la falta de personal, alargando las tareas, las jornadas, cambiando jornadas, haciendo peonadas a otras personas que vienen a trabajar aquí, pero esa no es la solución. Tampoco es la solución contratar gente de fuera para a ver si alargamos un poco, que llegue mayo, que salgan facultativos, porque el personal que estamos diariamente aquí seguimos siendo los mismos y nos siguen modificando nuestras jornadas y nuestras tareas en función de las necesidades. No es un contrato ni mejor, ni más fijo, ni que nos dé más estabilidad. Y el problema es que seguimos viendo que la casa se está desmoronando y no vemos reacción por parte de nadie. Sí es verdad que nos escucháis, pero bueno, queremos algo más que el hecho de escucharnos. Gracias. A ver, gure aldetikan, bueno, si no, digo en castellano. Sí, no en castellano. Que por nuestra parte entendemos que el ayuntamiento... Nosotros no entendemos que el ayuntamiento diga que esto es un problema entre trabajadores y empresas. Para nosotros eso no es así y la anterior legislatura, en plena crisis, trabajamos mejor o peor un montón de conflictos laborales. Sea Unipapel, sean otras empresas que nos juntamos con las gerencias, nos fuimos a Madrid y nos tuvimos que juntar y hablar con unos y con otros. Con mejor o peor resultado, también con la Asunción. Entiendo que el ayuntamiento tiene una responsabilidad, que es la responsabilidad de trabajar por y para el pueblo. Y eso lo habéis dicho y lo hemos repetido todos muchísimas veces. Entiendo en ese sentido que tenemos una responsabilidad y más allá de las competencias tenemos una capacidad de presionar y esa capacidad la tenemos que utilizar y la tiene que utilizar el alcalde, en este caso porque es el representante máximo del ayuntamiento, más allá de las competencias que podamos tener. ¿Por qué? Porque unas llamadas, unas reuniones pueden servir. No digo que sirvan o no sirvan, pero pueden servir. La anterior legislatura, el señor Darpón por lo menos nos oyó unas cuantas veces. Y unas cuantas veces no fuimos trasladándole las preocupaciones que nos planteaba el comité de empresa o Topa o quien fuese. No, íbamos con las preocupaciones que teníamos nosotros como ayuntamiento, porque entendíamos que el servicio que se estaba prestando a la ciudadanía de Tolosaldea era deficiente, como en este momento se sigue denunciando. No es un problema laboral, es un problema que nos atañe a Tolosa como municipio y ahí lo que no podemos plantear es que no, nosotros ya trasladamos, no, es que entiendo que lo que están pidiendo y estamos pidiendo es que no traslades al señor consejero la problemática que tenemos en Tolosaldea con la sanidad, sino que nos impliquemos y que pidamos una sanidad de calidad como la tienen las otras comarcas, las demás comarcas de Euskal Herria. Y nadie ha dicho que no
al entramado empresarial, una vez que se ha hecho público todo el entramado empresarial que gestiona el señor Darpón, nadie ha dicho lo contrario. ¿Cómo se están gestionando esos 21 millones de euros? ¿Cómo se están filtrando? ¿Y a dónde se están filtrando? Alguien tendrá que dar una explicación. Y quien tiene capacidad para presionar, pues con todo el respeto, pero mucho más que el comité de empresa, es el ayuntamiento. Y en ese sentido lo que plantean, y yo también, y nosotros también, te planteamos es que el ayuntamiento se tiene que implicar de forma activa en el derecho no solo de los trabajadores, sino del servicio y de la calidad de vida de los tolosarras, sea en la Asunción o sea en Tolosaldea Bus. Y eso es lo que te pedimos, que nos tenemos que implicar, que el ayuntamiento tiene que ser de forma activa quien intente mejorar la calidad de vida de sus vecinos y vecinas. Y entiendo que eso no es que no nos compete, es que es un problema entre empresa y trabajadores, no, es un problema que nos atañe a todos y al ayuntamiento también. Yo creo que has mezclado la contestación que iba dirigida a Tolosaldea Bus con los de la clínica y al final que hay que tener muy claro dónde están las competencias, porque eso es una realidad, es una constatación de la realidad, que lo digo, lo cual no quiere decir que no se pueda hacer de mediadores, que es lo que se hace, que tantas veces como has ido tú a donde el señor Darpón, he ido yo, he hablado con la dirección de la clínica, he hablado con los trabajadores. También tengo la competencia que tengo y llego a donde llego. Y asumo todas las responsabilidades que me tocan. Todas, sin dejar ni una de lado. De hecho, en el último pleno es verdad que estuvisteis aquí, comentamos y dijimos, bueno, se había alargado ya mucho el pleno. Dijimos, si queréis, hacemos un monográfico, una reunión con este tema y si queréis incluso abierta, para que no haya... y ya hemos concertado una fecha, que no me acuerdo, le he visto a Javi que está por aquí, porque hemos estado cambiando fechas, porque pusimos primero el 8 de marzo sin darnos cuenta que era el Día de la Mujer y había pues diferentes cosas, ¿no? Pero ya hemos cerrado una fecha, haremos un monográfico aquí con todos los partidos y a ver si podemos ir avanzando. Lo que sí os puedo decir es que la preocupación es completa tanto de este Gobierno municipal y los pasos que vamos haciendo, que los estamos haciendo, los voy transmitiendo cada vez que tenemos una reunión, hasta dónde puedo llegar y hasta dónde he llegado y cuál es el criterio. Y es verdad, pues me hubiera gustado, la última vez que hicimos una reunión, ibais a hacer una reunión con la dirección de la clínica y parecía que las posturas estaban bastante cerca, tenía la esperanza de que podríais llegar a un acuerdo y no habéis llegado, ¿no? Volveremos a estar, haremos esa reunión monográfica y otra vez pondremos la situación encima de la mesa. Quería matizar, por eso de las cuestiones, matizar una cosa. No es solo nuestro convenio, lo ha dicho él. Tenemos que nuestras actividades y nuestras tareas, a ti te llega, a todo el mundo le llega, que realizamos las tareas de una calidad normal a otras comarcas. Pero quiero que tengáis claro que somos menos personal activo realizando esas tareas. Y esas tareas, cuando se reduce el personal, lo que hace es repartirse. La hacen personas que tampoco tienen por qué hacer esas tareas, ya tienen sus propias tareas. Ahora mismo, hematología lo está dividiendo, se está haciendo y se está elaborando ese servicio, se está dando, efectivamente, no va a dejar de darse, pero no se está dando por el personal específico de ello. Se está dividiendo las tareas, igual que administrativamente de celadores, de enfermeras y de auxiliares. Esa no es la calidad que nosotros queremos dar, porque no creo que esa sea la que merezca, ni que merezca yo como usuaria. Yo me gustaría que fuera mucho más personal, no es personalizada, pero más ajustada, y creo que nos lo merecemos todos. Nada más. Bueno, yo voy a seguir en el pleno del día 30, pues eso,
se habló bastante aquí, se reconocieron cosas de que había una situación pues problemática, que la situación problemática esa había ido aumentando cada vez más y eso es lo que está ocurriendo, porque es que posterior, como ha comentado ella, pues han sucedido nuevas salidas o fugas de personal. La hematóloga se ha marchado, otro de los que estaba trabajando como traumatólogo, que estaba haciendo jornadas de 12 horas, ha tenido que coger baja. Están viniendo traumatólogos de fuera peonadas porque es que no hay forma de dar abasto con el escaso personal que tienen aquí, y están viniendo gente de la clínica Quirón, las urgencias están marchando, o sea, es una continua degradación del servicio de traumatología. Pero es que lo mismo está pasando, como ha comentado ella, con el servicio de hematología, con el servicio de cirugía. Está ocurriendo lo mismo. Tenemos un verdadero problema ahí en la Clínica de la Asunción con la atención que nos está dando. Pero es que a día de hoy nos hemos dado cuenta que no solo tenemos un problema, que tenemos dos problemas. Y los problemas es que la institución que teóricamente tiene las competencias es, desde mi punto de vista, bastante incompetente. Hoy ha salido la noticia, bueno, yo hoy la he leído, no sé si la habéis, en Ataria ha salido hoy, y bueno, y la he visto también colgada en la web de la Clínica La Asunción. Resulta que el servicio, bueno, Sanidad, ha calificado a la atención que se da en la OSI Tolosaldea como una de las 6 mejores de la comunidad autónoma vasca. No es de la Clínica de la Asunción únicamente, es de la OSI, o sea que también intervendrían la atención que se da en los centros de salud y demás. Pero, claro, la Clínica de la Asunción lo está publicitando como que ellos están dando una calidad de atención buena. Si, como comentábamos el día pasado en el Pleno, si con un traumatólogo y medio que están teniendo, en vez de tener 6,5, se está dando, según las evaluaciones que están haciendo, una calidad de atención de las mejores de la comunidad autónoma vasca, o sea, a mí, a mi sentido común, a mi evaluación de sentido común, y me parece que la evaluación de sentido común de la mayoría de la gente, o esas evaluaciones no valen para nada, o esas evaluaciones están trampeadas. O sea, no puede ser cierto que se esté dando una calidad de atención correcta con un traumatólogo y medio, mejor, de las mejores que las que se están dando. Bueno, nosotros habíamos venido a aceptar la propuesta que el día pasado nos hiciste de la reunión abierta para hablar sobre el tema que yo creo que es un tema importante, es un tema que no se puede dejar ahí y no se puede seguir mirando para otro lado, porque nos estamos jugando la sanidad nuestra, de nuestras familias, de nuestros convecinos y del futuro de la sanidad de Tolosaldea. Y yo creo que es un tema para hacer una reunión abierta, convocar a todo el mundo que pueda tener interés, o sea, personas individuales, colectivos, sindicatos, partidos, lo que sea, y para hablar sobre este tema, porque yo pienso que es fundamental. No se puede quedar en que no es competencia nuestra, porque como dijimos la vez pasada, tampoco era competencia del alcalde de Eibar, pero resulta que el alcalde de Eibar presionó lo suficiente para que el señor Darpón, que en la primera declaración de la primera legislatura en la que estuvo funcionando, dijo: esta legislatura no va a ser la legislatura del ladrillo, como ha comentado la compañera ahí, y resulta que se está haciendo, que está prácticamente a cabo el hospital de Eibar, un hospital que no era necesario en sí, pero resulta que alguien presionó de alguna forma para que ese hospital se hiciese. O sea que competencias, claro que no es la competencia directa vuestra, pero que se puede presionar más de lo que se presionó, sin ninguna duda, porque allí no hubo ni manifestaciones en la calle. Allí se organizó todo en los despachos, allí se gestionó todo en los despachos, pero el hospital de Eibar es una realidad hoy en día que, por cierto, se le están volviendo un problema porque no saben ni cómo llenarla, de lo grande que lo han hecho.
Entonces, aquí no es que estemos queriendo Darpón el día pasado debió declarar que no tiene ninguna intención de hacer un hospital nuevo. Nosotros no queremos un hospital nuevo, nosotros queremos que ese hospital se publifique, que ese hospital sea un hospital público, que no sea un hospital privado, que de esos 21 millones de euros que llegan a Tolosaldea, por lo menos, esos 21 millones de euros se utilicen en tener más personal, en dar una mejor calidad, en tener unas mejores infraestructuras, en tener unos profesionales correctos y suficientes. En eso, no en que un señor se quede un 30% de los beneficios de zona. Entonces, veníamos a concretar la reunión, al final hemos quedado el día 12, porque yo te llevaba un lío en el momento que me llamaste, es que yo no sabía ni que era el 8 de marzo. Entonces, el día 12 hemos quedado, me parece, a las 8 de la tarde y, bueno, no sé si lo convocáis vosotros o tú como alcaldesa o el ayuntamiento en sí, o no sé cómo convocar. Y, en principio, habíamos pensado aquí, en el salón de plenos y abierto para la gente, para hablar sobre el tema para que salgan todas las cosas correctas y se tomen las decisiones que haya que tomar. Porque el día pasado, en la intervención que estuvieron las compañeras en el Parlamento Vasco, el señor Quirmen Orbegozo les comentaba, sí, porque hubo hace 25 años una manifestación en Tolosa en la que los alcaldes dijeron que había que mantener eso. Bueno, pues igual resulta que de la reunión esa quedamos en que hay que hacer otra manifestación, porque al parecer las manifestaciones de los alcaldes conjuntas son muy efectivas, en la que se toma la decisión de que hay que manifestarse para conseguir que tengamos un hospital comarcal público de gestión pública. O lo que sea, posicionarnos y decir, esto es lo que necesita este pueblo y tenemos que luchar, sea nuestra competencia o sea de Pepito Grillo la competencia. Nuestra competencia es defender los intereses de nuestros convecinos, que para eso nos han puesto aquí. Bueno, muchas gracias. Gracias, Javi. Bueno, ya convocaremos la reunión, ya estaremos. De todas maneras, yo, para terminar, apuntalar que yo asumo todas las responsabilidades que me tocan. Todo lo que pasa en Tolosa también es responsable del ayuntamiento, pero es muy importante también saber en qué terreno de juego nos jugamos y cuáles son las competencias. Que no lo digo para evitar responsabilidades, sino para asumirlas. De todas maneras, haremos la reunión monográfica, hablaremos de todo esto y de muchas más cosas. Eskerrik asko etortzeagatik.